Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, bai, iritsi da ostirala kostata, baina iritsi da. Ongi etorri, bigarren kafera. Negatuta gaude, luze joan zaigu astea, beraz, bai, gaur bereziki esango dugu maite ditugu ostiralak. Eskerrak asteburua datorren, lehengo astean ezkenuen jaiegunik izan, lanean aritu baikinen Durangoko azokan. Ia astebete pasada ja. Bueno, lanean edo. Azoka batetik bestera, agur esan genion bai Durangoko azokari, baina gaur Santa Luzia azoka ospatu behar dugu. Urtero abenduaren 13an, Zumarraga eta Aurretxun egiten dute Santa Luzia azoka. Erdi Arotik datorren Euskadiko nekazal eta ganadu ferik garrantzitsuenetarikoa da. Bertan, ganadu eta nekazal produktuen lehiaketa garrantzitsuak egiten dituzte. 1994 urtetik Urretxu eta Zumarraga lankidetzan aritzen dira azokaren antolaketan eta feria egunak erabat lotzen ditu bi herriak. Azokan opariak erosiko ditugu, eta Italiako iparraldean Santa Luziak opariak ekarriko dizke aurrei, Gabonetako magia aurreratuz. Olentzero edo Santa Claus bezalakoa da, baina ez da leran iristen, asto baten gainea baizik. Egutegi zaharrean, abenduaren 13an neguko solstizioarekin bat zetorren. Eta landetan ohitura zegoen, uzta oparorik jaso ezin izan zuten familiei lurreko produktuen zati bat oparitzeko. Hortik, Santa Luziaren oparien tradizioa. Veneziatik Breskiara, Udinetik Veronara eta gero Trentino Alto Adigio hirietara datu zena. Jatorra dirudi Santa Luziak, bai. Baina nik nahiago Olentzero. Eskarien zerrenda egin diozue? Nik bai. Bai, indezu? Bai. Olentzero aipatu zu, ezta? Jarriko dugu... Baf. 3 segunduro Olentzero esaten duena bestia. Venga. Marido mingi da! Badatozela! Gaur denok elkartu gara muxu da besarkada. Goiz-goizetik etorri gara denok bada espada. Astoa ikusi dutela mendian honezkero. Eskatuko diodan lehenengo gauza larun bateko finalerako sarrerak. Bihar ospatuko da, Gipuzkoako bertsolari txapelketaren finala. Eta, Alaia Martin, Andoni Rekondo, Ane Labaka, Aner Peritze Euskitze, Beñat Gaztelumendi, Eneri Txartetxe, Nerea Lustondo eta Oiana Iguaran arituko dira. Donostiarenako oholtzan ariko da kantuan 8ko larun batean 5etan, 100 bertsiozaleren aurrean. Eta ni egia esan dagoeneko urduri nago, Norentzat izango da aurtengo txapela? Eta are gehiago, nolakoa izango da ganbarako gaia? Begira, efemeridea. Gaurko egunez, duela 15 urte, 2009ko abenduaren 13an, Maialen Lujanbio Zugastik bertsolari txapelketa nagusia irabazizuelako lehenengo aldiz, emakume bat garaie. Eta gu, liuratuta, berarekin, herri hau sortu dezagun euskaratik eta euskaraz. Lengo amonen zapigaineko gobaraz gogoratzen naiz lengo amonaz gaurko amazta alabaz Josei ta zuei mila zorion
miresmenaren ziaraz, tamaituko dut txapel zati bat, zue guztionzat lagaz. Gure bidea ez da erresa, bete legez juizioz trabaz, Euskal Herriko lau ertzetara itzuliko gara gabaz, eta hemen bildudan indarraz, grinaz eta posta upadaz, herri hau sortzen segidezagun, euskaratik ta... Zoragarria dana, Maialen. Hoi purdia jartzen digu, eta bai, Maialen mugarri izan bada ere aurretik ere bazeuden emakume bertsolariak. Horietako bat izan zen Luzia Goñi, gaurko egunez jaiozena, 1928an. Zaletasunez bertsolaria eta lanbidez sukaldaria. Euskararen alde lan eskerga egindako emakumea. Eta largundu zenean hasi zen bertsogintzan eta 100 bertso idatzi zituen, baina bere garaiko emakume gehienen antzera plaza publikoan jarduteko aukerarik ez zuen izan azken urteak arte. 2017ko Nafarroako bertsolari txapelketako finalean txapela jantzi zion Julio Sotori. Horrela, Nafarroako bertsolarien elkarteak bertsolaritzari ekarpen isila egin dioten emakumei omenaldia egina izan zien. Maialen lujan bioren azken puntuetan, Maurizia zenaren irintzietan, ahotskorren kontzientzietan. Baritzeko lentzer hori bertso finalerako sarrerak eskatu nahi dizkio, eta zuko Iana zen nahi dezu? Ba begira, nik ahots berri bat eskatuko diot. Ara? Bai, dantzaren eta antzester ondo edo, desente moldatzen naiz, baina kantuan eska, ez da inbeste. Horregatik nik, abeslari ahotsa eskatu nahi diot lentzer hori. Posible da? Bai, noski, bai? Baina, aukeratu inbarko duzu, country pop edo metal pop edo... Zaila, Horria ez dakit, Gaurko egunez jaio zen Amy Lynn Hartzler, ezagunagoa Amy Lee izen artistikoaz, estatuatua abeslari eta musikaria da, Evanescence musika taldearen sortzailetako bat izateaz gain taldeko abeslaria da. Egia da Amy Leek sekulako ahotsa daukala, baina esan diazu aukeratu behar nula zein zan, beste aukera? Ba, Taylor Swift? Bai, gaurko egunez jaiozelako Taylor Swift estatuatua abeslaria, historiako bira arrakastatxoena egin berri duen artista, musikaren bidez bilioidun bihurtu den lehenengo pertsona, eta oroar munduan zale gehien dituen abeslaria. Hi, I'm the problem, it's me. At tea time, everybody agrees. I'll stare directly at the sun, but never in the mirror. It must be exhausting, always rooting for the anti-hero. Badakizu ezer, sekulako presioa sentituko nukela Taylor Swift izaten, beraz, uste dut nahiago dudala oiana izan, eta hemen txegon zuekin, bigarren kafea hartzen. Nik ere nahiago nuke. Bai, ez da?
Maia Beitiarekin egongo gara gaur arrazionalismoa, empirismoa, Kant, gure filosofia irakaslea eduki ugarirekin dator. Eta Uztaritzetik etorriko da gure gaurko kafe utxeko gonbidatua, Arantxa Llanes. Eta arte arlo ezberdinetan dabien artista da eta sortzaile izugarria ikusiko dugu. Eta, gozaldu duzue, oraindik sabela utxik daukazue, bihar Tolosan ospatuko den Babarrun festaren inguruan hitz egingo dugu, gaur, Xabier Goikoetxea Tolosako Babarrunaren ekoizleen elkarteko arduradunarekin. Bani gustora jango nuke olaxe eguraldi honekin Babarrun plater eder bat. Bai, abenduak 13 ditu, ostirala da, eta hau bigarren kafea da. Ongi etorri guztioi. Zuekin Oiana Maritorenagen begunon. Egunon! Eta zuekin aspaldiko partez Aritz Alkubia eta Maio egunon. Egunon. Resakarekin? Gaur ez. Eta nigo juri ez izan handian duzue, ajerik ez, baina buruko mina segulakoa. Esan bezala egunon guztioi goizak 10 eta 21 ditu bigarren kafeak 8 eta 83. saioa eta gu hementxe gaude zuekin gure maite dutak elkarbanatzeko prest eta zuen maite dutak irakurtzeko prest. Ze ez dakizue, ze nolako ilusia egin digun mezu hau irakurtzeak. Indiokerrek dio, nik maite dut, 2 egun besterik ez direla falta familia handitzeko, luze, India 9 hilabete hauek, beraz, badatorretxeko txikia, 2 egun falta dira! Zuaitzek dir, eta nina bil desesperatorik. Kaleek dir, zuaitzek dir, eta nina... Zorionak Indioker, zorionak familiari, zorionak inguruko guztiei, ze aizu, garai hauek askorentzat badakit hemen Grinch asko ditu dela, baina askorentzat magikoak balin badira, zuen etxean askoz bereziagoak izango dira horten. Baina, gero berak nahi duenean jaioko da eta ziur atzeratu egingo dela alproja. Bueno, ikusiko dugu. Tira, Oiana, zuri egokitu zaizu oraingoan. Ze maite duzu? Ja, aurreko astean aritzekin hasi zinen, da esan, libratu naiz. Begira, joan den larun batean, abenduaren 7an, ez genuen aukerarik izan uste honi buruz hitz egiteko azkenean, Durangoko azokarekin eta beti, pilatu egiten delako, informazioa, jendea eta hori guztia, baina Ertza Dantza Konpainiak, Asier Zabaletak zuzentzen duen Ertza Konpainiak 20 urte bete ditu aurten, eta hori ospatzeko Victoria Eugenian egin zuen ekitaldi bat. Eta ni bere garaian, Asier Zabaletaren bihar jaio nintzen ikuskizunean parte hartu nun, 2007 ari gera, duela urte mordoa,
Eta bueno, proposamena egin zidan, bere asmoa zen ekitaldi horretan, urtetan egindako hainbat lan erakustea, eta hasiera batean gurea ere erakusteko asmoa zuen, baina logistikaletik zailagoa zen, baina bai eskatu zidan ekitaldia aurkezteko. Eta oso ederra izan zen, batez ere, 2007an elkarrekin 4 dantzari aritu ginen, ez ginen 4ak egun hortan Victoria Eugenian, 3 egon ginen, ni aurkez eta beste biak dantzan, baina oso politia izan zen berriz elkartzea, Asierrek urte hauetan guztietan egin duen lana ikustea, gozatzia, eta horren parte txiki bat bada ere, izan zehala sentitzea, gainera 3 dantzari hauetako bat iparraldekoa da, eta orduan gutxiago ikusten dut, Espeletakoa, Lorentxa Iturralde, mendik musi bat, eta beste Eneko Gilda, Eneko maizago ikusi dut, hemen ere elkarrizketatu izan dugu, tabar, baina ze ederra sentitzea berriz ere, batez ere Lorentxarekin ez, hainbeste urteren ondoren, berriz ginela gu, ze oroitzapen politia genituen, zure adina genuen, garai hartan aritz, 23-24 urte, bidaia asko egin genituen pieza honekin, Kanarietan egon ginen, Madrilen, Sevillan, parranda asko ere egiten genuen, eta oso harreman politia zegoen, eta ikustea, hor gaudela, eta elkar maite degula oraindik ere, izan zen oso ederra, eta orduan zorionak bereziki Asierri, urte hauetan egin duen lan guztiagatik, garai hartan hasi zenean hemen dantza garaikidea oso gutxi ezagutzen zen, eta etzen bat ere erraza izan beretzat, konpainia martxan jartzea, eta 20 urtez irautea irutze zait izugarria, eta horregatik zorionak, eta musu bat ere ertzaren parte izan diren guztiek. Pariserat bani jazu. Eta Aritz? Zer maite duzu, ekarri duzu prestatuta maite duta? Bai, prestatu, pentsatu dut. Pentsatu duzu, bale, ados. Eta, ziur nago, untaz hitzein duzue luzez, hemen, bigarren kafean, eta naiz irratian orokorrean, Durangoko azokaz, baina, nola, nik gaur natorren, nik gaur esango dut. Eta nik maite dut, Durangoko azoka izan den hori guztia, asko maite izan dut, eta galdetu didazu orain resakarekin nagon, gaur ez nago resakarekin, gaur ostirala da. Baina egon zara. Baina egon naiz resakarekin, eta baita resaka emozionalarekin, astelenean eta aste artean, honitzen hor, pentsatzen, eta ze ondo pasa izan du, ze gustora gauza denak ikusten, antolatzen diren, gauza oso ezberdin asko ikusten eta hoietaz gozatzen eta disfrutatzen, eta jendearekin egoten eta konektatzen, eta hori oso polita da, eta azoka ez da bakarrik pare bat liburu eta disko bat erostea, baizik eta horreotea, jendea ikustea, kanpoan egiten diren ekintza guztietan parte hartzea, eta gero baita jaleoa gauean, eta hori dana guztia, eta nire ustez oso polita da, eta oso pozik nago bizi izandakoarekin, eta gogoz datorren urterako seguramente asko sobeto izango direla egun horiek. Gure aje emozionalari gaina Benitok doinoa jarri dio, ze agurtu genuen azoka igandean eta azokaren ateak ixteko ekitaldi polita antolatu zuten horrela azkeneko momentuan, arratsaldeko 6etan anaritu ziren hainbat abeslari Benitori omenaldia egiten eta Goiama Euskal Herri abesten, eta aizu, orain arte etzen egin, inoiz, baina uste dut, azoka ixteko oso modu egokia dela, ze aje emozionala, nekea sekulakoa, ze oso gogorra da egunero Durangon egotea, bereziki erakusmai batean balin bazaude, eta ordu asko sartzen balin behituzu, ze ez da soilik jendearekin egotea, goizean goiz joan, antolatu gauzak, inventarioa estoka dena dela, gauetan jaso, ondo antolatu urrengo egunerako guztia, eta igandean dena etxeetara, eta Durangon Euskal Herriko abeslari idazle asko biltzen dira, eta batzuetan bildu behar dituzu saldugabeko liburuak edo saldugabeko diskoak, eta joan behar duzu hueltan Senperera, Legazpira edo Jurretara, eraz, uste dut oso modu egokien esan geniola agur aurtengo azokari. Eskualerri goxua zutan dikurrun triste banua
gaixo etxen dena. Adios Siberua. Baina nere maite duta falta da. Eta nere maite duta da eztabaida osasuntsuak edukitzea. Ze atzo arratsaldean ordu luzez aritu ginen herriko emakumearen etxean eztabaida oso interesgarri bat izaten. Egia da oso nekatuta amaitu nuela, momentu batzuetan haserretu egin nintzela, baina zeharo aberasgarria izan zen eztabaida, eta horri bueltak ibili naiz gero gauean, eta gaur goizean baita ere, aipatu dut Gabonak laister iritsiko dira, eta Olentzeroren laguntzaileak bueltaka dabiltza gure irrati ingurutik. Ze, gure irrati inguruan jostailu denda badago. Bai. Eta orduan hemen datoz Olentzeroren lagunak, iratxoak, denak hementxeari dira bueltaka jostailu dendaren bueltan ikusten ez, ze produktu berri dauden eta ze eskatuko duten, ze beraien zerrendetan Euskal Herriko umeek, baina honen inguruan ere, hainbat eztabaida izan ditut azken aldian, guraso askok, ikuspuntu desberdina dutelako magia honen inguruan eta egun hauen inguruan, eta gustatzen zait iritsi garela eztabaida sano bat edukitzeko puntura. Hau da, ziur guztiak ez garela ados egongo, bakoitzak bere ikuspuntua du, baina eztabaidatu daiteke horren inguruan, eta puntu honetara iristea oso interesgarri iruditu zait. Berdin duela 2 aste onintzaen beitak irratian bere ordunaldia zizketan zegoela esan zuenean oraindik asmatzeke daudela familia eredu, bikote eredu eta guraso izateko eredu ugari. Eta oso interesgarri iruditu zitzaidan elkarrizketa hori, eta benetan pentsatzen dut hala dela. Atzean utzi ditugula gizon bat emakume batekin elkartu, ezkondu ostean, eta beti gainera orden horretan, ezkondu ostean umea eduki, eta bizitza guztirako elkarrekin, naiz eta bikotearena maitasuna agortu, ezin banandu, ze ja familia osatu dugu, eta orduan izan behar dugu, aita, ama, alaba eta semea, alaba da gainera horrela, alaba eta semea, parejita edukitzeko, eta orain ikusten ari gara, ume batek izan ditzakela 2 ama, 2 aita, ama bakar izan zaitezkela ama bakar eta bizi zure izparekin, eta orduan seme hori eziko da etxe batean ama eta izebarekin, eta hori izango da bere familia. Eredu ugari daude, eta horien inguruan eztabaidatzea eta aukera hoiek posible direla jakitea, iruditzen zait, oso aberasgarria. Baina batzuetan eztabaida horietan haserretu egiten naiz nire. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Segundu erdi batez, zarata honen erdian ez da ezer entzuten. Eta badakizu ez zer kaserretzen hauen baita ere? Zerk. Kontzertuekiko antxietateak. Esango didazue nola dakien jendeak 2025ko azaroaren 9 libre egongo den ala ez? Ze gauza bat kontatu behar dizuet, Bulego taldeak duela 2 egun iragarri zuen sare sozialen bitartez, 2026an, 2024an gaude orain, 2026an ez zuela kontzerturik eskainiko. Etenalditxo bat hartuko duela taldeak, eta orduan nola urte bat batetik gora pixka, urte bat eta zerbait pasako duten kontzerturik eskaini gabe, agur kontzertu bat egin nahi zuten. Agur kontzertu hori 2025ko azaroaren 9an Euskalduna Jauregian egingo dute. Ia urtebete barru, ze abenduaren 13an gaude, urtebete barru ia, azaroaren 9an kontzertu hau. Atzo jarri ziren salgai sarrerak. Zer gertatu da sarrera horiekin? Aio. Agur. Sold out, ez da? Sold out egin dute, bukatu dira, eta ni
naiz gai lagunekin Astebururako abenduko hogeiaren bueltan lagun izkutu egiteko fetxe bat jartzeko, baina jendeak badaki libre egongo dela azaroaren 9an bulegoren kontzertura joateko? Nik uste ere asko kasten dutela bada ez bada, ez? Esate dute, ez dut galdu nahi, neri gertatu zai baten batekin, erosin nun, eta orain adibez ezin izango naiz jun uste dut. Bai, eta esatet, eta orain zingoet. Baina, bai, badago antxetat moduko bat agian, ezin dut galdu hau, bueno, a ber, eta mundua ere bukatuko, hori ere egia da. Nik uste taldeen aldetik ari direla marketing bat egiten, hori ere uste dut bai. Bai, marketing estrategia izan daiteke, zalantzari gabe, eta nik kexatzen naiz, baina funtzionatzen du, zen ni ere eronen naiz. Ze esan behar dizuet. Momentu hontan baditu dala sarrerak maiatzaren 31an egingo den kontzertu baterako. Dela Izarok beken eskainiko duen kontzerturako. Jarri horpegi hori. Eta ez dituzu orain erosi zen nahi duela hilabete batzuk ere badituzula, ez? Eta erosi nituen uztailaren 15ean. Iaia urte beteko. 320 egun lehenago. Erosi nituen sarrerak 320 egun lehenago. Horren ni ere erori naizela trampa horretan. Trampa deitu daiteke. Bai, trampa deituko diogo. Aritz, zuk zuk ere erosten dituzu kontzertuetarako sarrerak ibiltzen zara, zein da urrutien daukazun kontzertua da, dakizu? Kontrolatuta daukazun? Bai, eta uste dudala bulegon kontzertua baino beranduago. What? Barkatu, kantzelatu... Bertan bera gelitu zen baten bat, edo? Ez, kantzelatzeko zuek ni kantzelatzeko, pero gatiun sarrerak ditut. Eta, bueno, ez dakit noizten, uste dut, abenduaren 13an izan litzat, gaur urte bat Urte bete barru? Urte bete barru izango da, uste baietz, gatikun kontzertu hori, bai. Baina lere, beste kontzertu batzuentzako sarrerak bai. Abenduan ditu, kasualidadea gaur dela. Eta, baina, bueno, Fermin Muguruzan kontzerturako baita sarrerak ditut, anoetan ekainen izango dela. Eta, bueno, Esne Beltzan kontzerturako baita sarrerak aspaldi hartu nituen eta otsaien izango da. Ointok eta Thatcher zain kontzertu bat martxoan otsaien kafean txokian, daban baita token kontzertu bat martxorako, oza, zenbat, oza, ez dakit, daukat agenda kontzertuz beteta, baina hori, hemendik 4 hilabetera, eta hori baita, bai, oza, antxietate puntua dago, eta FOMO, oza, kriston FOMOakin bizigarela, hori harri dago. Oza, nakarren abesti hori ZGB, oza, hori tal kual da gure bizitza, eta horrekin baita, jokatzen dute artistek, eta, haientzako baita, supasatzen dute, antolatzeko eta datak kokatzeko eta beharrezkoa izango dela, eta, baita... Bai, eta bereziki horrelako eraikin handietan, ez? Kursala ezin duzu hartu. Begira, egin nahiko nuke bihar antzerki bat asteburu honetan, eta orduan, edo datorren asteburuan ezin duzu kursala hartuta dago. Aspalditik, eta orduan kursalak eskiniko izkizu, begira, libre dauzkat. Otsailaren 3 eta ekainaren 5, eta orduan bazu moldatu horrekin hori egia da. Eraikin handi hauek, bek, Euskalduna, Kursal, Nafarroarena hauek bete egiten dira, eta bai, denborarekin prestatu behar da, eta gainera makro kontzertuetaz ari gara. Eta hauek prestatu egin behar dira, prestakuntza lana ere eskatzen dute, baina egia da nina gola pixkat, sortzen dit antxetatea, atzo ipatune, baina berriro ipatuko ditut, ze ustez perspektiba jartzea ez dagoela gaizki. Esne Beltzak ere, agur, iraiaren 14ean iragarri zuen, otsailean agur kontzertua ingo zuela, 140 egun lehenago. ETS-ek 2023ko abenduaren 14 duela urtebete iragarri zuen 2025ko martxoaren 22an egingo den kontzertua. 274 egun. 274 egun lehenago, eta agortu egin ziren. Hori da, eta nire soldatu dut. Agortu egin ziren. Eta gaina uste dut oianak ere hartu zituela. Bai, nizan nintzen horietako bat, horreroren nintzen, bai. Fermin Muguruzak 2024ko ekainaren 20ean esan zuen, 2025ko ekainaren 14ean ingo zuela kontzertu handi hau, 349 egun lehenago. Zetakek mitoaroa, hemen ni erori nintzen. Maiatzaren 29an iragarri zuen mitoaroa.
Eta kontzertua urtarriaren 4ean izango da. Hau da, 200... Baina intzuten estrategia oraindik aurretik hasi izan, ze kontzertura juten bazinen, ematen zizuten aukera, QR baten bidez, urrengo egunean 11etan jarriko zuten mitoaro, etzenekien zer izango zen, baina horretarako kontzertura joan gineno geneukan aukera erosteko oraindik lehenago. Eta hori zen kontzerturo urrengo egunean jendeak zeukan aukera hori. Ja, eske Peio Reparazek marketing estrategietan, izugarria da, hori. Segulako, marketing estrategiak oso ondo kontrolatzen ditu. Eta zein den egin duen marketing estrategiarik handiena? Zein? Une honetan, bolo-bolo, puri-purian dagoen podcast baten parte hartu duela. Izan da, sekulako marketing estrategia. Ze, La Bancada, misteriozko podcasta. Euskarazko misteriozko podcast onenaren bigarren denboraldian, Peio Reparazen papera egiten du. Eta, bueno, esango diazue, hori bada, segulako marketing estrategia. Bueno. Zuk esaten dezu, zer dago hemen, hola, zer dago modan. Nik hor parte hartu nahi dut. Zer da... Ni nago modan. Egia da, Peio dago modan. Baina, Peio esan du, La Bancada. Podcast hau parte hartuko dut. Eta egia da, eta Peio Reparaz daukagu La Bancadan, eta gauzat esan behar dizuet, Peio Reparazek oso ondo egiten du Peioren papera. Bueno, badu bertzentua ez da? Bai. Peio Reparaz estarrin, Peio Reparaz, urteko paperetako bat. Kompetentzia zaila du. C. Olat Salvador, estarrinaz. Olat Salvador? Oso ondo baita ere, Oso ondo imitatzen du Olat Salvadorrek, Olat Salvador. Hor utziko dut. Tira, eta egin esango zetxoin La Bancada zer da hori, nik oraindik ez dakitz zer den. Bueno, azteko, belarrondoko bat emongo dizut, ez balin badakizu La Bancada oraindik zer den, mesedez favorez arren eta otoi, baina bueno, La Bancada da, esan dugun bezala, euskarazko misteriozko podcast bat, hementxe egin duguna, bigarren kafeko kideok egin duguna, plataforma digital guztietan daukazute, Naiz Irratiko webgunean dago, bigarren kafeko azpisaian topatu dezakezue, Spotify, plataforma digital guztietan dago. Ze gertatu da denboraldi honetan? Norbaitek Mikel Laboaren argitaratu gabeko diskoa lapurtu du. Ze Zumetaren estudioan Mikel Laboaren kanta argitaragabeko lan batzuk, karta batzuk agertu dira. Erabakitzen dute remasterizatzea eta Durangoko azokan salgai jarriko dutela diskori. Sekulako bombazoa. Aurten Durangoko azokan disko salduenetarikoa Benitorena izan da. Noski nola Benitok agurra iragarri duen, pentsa Mikel Laboaren, bere eriotza baino 16 urte beranduago, salgai jartzen balin badute Mikel Laboaren disko bat. Ze gertatu da? Salgai jarri aurretik norbaitek lapurtu egin duela disko hori. Nor da lapurra, hori deskurritu beharko duzu, La Bancada entzuten duzen bitartean, pista batzuk eman ditugu, baina entzun beharko duzu La Bancada eta ikusi zeinote den, hainbat teoria daude. Chill mafiakoak izan ote diren, iritsi zaigu, zegia da chill mafiakoak ere agur esan behar dutela, eta hauek ere aritzen direla horrelako sampleak eta egiten. Iritsi zaigu J. Martinari asko gustatzen horrelakoak egitea, sampleatzea beste abestiak. Peiotaz ari gara, Peiok mitoaroa prestatuta dauka, eta mitoaroan zerbait potola eskaini beharko du, eta Mikel Laboa baino mito handiagorik dago Euskal Herrian, ez dut uste. Zein izan daiteke? Ez dakit, agian Jon Maia izan da, Mikel Laboa baino kantu bat garagorik dago, ez dut uste ez da ere. Hor susmagarrien zerrenda, badago Olatzere aipatu dut, Olatzek txintxo urpila dauka, baina egia da berak ere erabili dutela bere abestietan Gata Katanaren ahotsa, Elbira Sastreren ahotsa, agian Mikelen ahotsa nahi du bere disko baterako. Arakiletik datorren io behar baino lehenago ta kantauritik arago zerbait balego besarkatuko gara berriro batzen gaiuenean erio
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Azokataz ari gara, Durangoko azoka aipatu dugu, Santa Luziako azoka, baina aritzek beste azoka bat aipatu nahi dugu, ezta? Bai, eta itxaronaldia amaitu da, Tolosako babarruna izango da berriro protagonista. Larun bat honetan, abenduaren 14an, Tolosa festaz jantziko da, babarrunaren festa ospatzeko, gastronomia, tradizioa eta kultura uztartzen dituen ekitaldi honetan, eta aurtengoa, ez da urte erraza izan ekoizleentzat, baina usta kalitate bikainarekin iritsi omen da, eta bertaratutako guztien aho-sabaia konkistatuko dituela dirudi. Bien artean eraikitako zubia, hizkuntza berri bat. Eguna ekitaldiz beteta egongo da, merkatu berezi bat bertako produktuekin, dastaketak, lehiaketa gastronomikoak eta kultur egitarau zabala, erraldoiak, dantzariak eta trikitilariak, dultzaineroak eta txistulariak, erromeria bat baita egongo da, eta hori guztia zuzeneko musikarik onenarekin eta autobus zerbitzuarekin batera baita. Gaur, Xabier Goikoetxea, Tolosako babarrunaren ekoizleen elkarteko arduradunarekin hitz egingo dugu, ospakizun berezi honen xehetasun guztiak, eta, ezbeharrak gora bera, maila bikaina lortu duen usta baten prozesua nolakoa izan den azaltzeko. Egunon, Xabier? Egunon, zoie. Bueno, Xabier, aurten Tolosako babarrunaren usta inoiz baino gehiago atzeratu da, okerrez banago azaroak 16irako zegoen aurre ikusita feria o festa hau antolatzea, baina ezbeharrak gertatu dira eta azkenean abenduak 14 honetan, larun bat honetan ospatuko da. Ze faktore eragin dute salbuespeneko atzerapen honetan? Faktore nagusia eguraldi izan da, ezta? Oso, udara, euski gabeko udara bate izan deu, gainea irailen aurrenen sakulako hotza egintzun baitare, eta gero hortik, kasi-kasek atertu gabe onda, ezta? Euri asko indu, eta horrek eragindu azken finean usta bat inoiz baino gehiago atzeratzea, eta bi urritzea baita, ez? Eta kontsumitzaileek eta benatzaileek, atzerapen honen aurrean nola erreakzionatu dute? Jendeak ulertu du? Denetako daude. Batzuk korrika eta presak ebilina izaten du, eta beste batzuk noski ulertzen du, azkenian ez da guk erabaki dezakegun zerbait, ez? Eguraldi hor dago eta horrek gaintzen du. Baina zailtasun aurtengo ustaren kalitatea bikaina omen dela adierazi duzue. Ez dakit, azaldezak ezu pixkate ze alderdi tekniko edo sentsorialetan neurtzen den kalitate hori edo nola? Bai, azken finean, egia da normalen baina erreus gehiago daukula, baina hori bezeroak ez du ikusten, ze azkenen berak ikusten duna da horna ja bere iztuta apartauta eta beharran bezala jarrita. Eta egin dune euri horrek, barruna ondixogoa izateara egin du, mamitxugua eta oso aldatxo ere bai. Eta, babarrun mamitsuago horiek prestatzeko gomendio berezirik? Ez dakit, prestaketa lan gehiago emango dute edo nolakoa da prestaketa? Ez? Prestaketa babarruna jartzea, zerbait erreza balima da hoxe da. Bai, gauze dian bietela. Azkenian, gure babarruna gaina bestekin konparauta ez du ezerre behar. Gure errezeta oso simple da. Gero bakoitzak lagundu dezake nahi dunarekin, edo bakarrik, kaso batutan. Baina gure babarruna izango die segurazko babarrun, mundu guztien bakarrenetakoak ezer gabe egiten dienak, ez da? Eta hor, batzuko tipula pixkate botako die, beste batzuk hori de ez, beste batzuk beste horru, beste berdura batzuk akaso,
baino berez olioa eta gatzarekin nahikoa luke. Bai. Jo, nik ez dut gozaldu, eta ari zaiz hartzen kriston gozea. Bueno, Tolosako babarrun ekoizleen elkarteak, bueno, urte askotako ibilbidea egin du produktu hau defendatzen, eta, bueno, zein dira Tolosako babarrunaren mehatxu nagusiak gaur egungo merkatuan? Ez dakit, nola egiten diote aurre kanpoko lehiari edo kalitate txikiagoko produktuei? Bueno, guk leia ezin dugu egin. Leia ezin dugu egin. Azken finean, bueno, gure produktua eskuz biltzen den produktua da. Eta ezin da konparatu. Bauzko merkatuan bi produktu izen berdinarekin, hau da, babarrunak ez da, baina batzuk motxak die eta gurea luzea da. Motxak mekanizatu egiten die eta gurea ezin da mekanizatu, ez? Orduan, gukin berdemura gurea, gu alein kalitate maila oso honeko babarrun bat egin, eta hori eskaini kontsumitzaileari, ez da? Gu suerte handia daukegu, Eta baina baritzen zuen, nola, bueno, kontsumitzailea nolabait kontzientziatuta dagoela tokiko, bueno, ekoizlei, tokiko ekoizleek egiten duten produktu hori kalitate hobeagokoa izango dela, hori nabaritzen duzue kontsumitzailean. Eta bihar, bueno, babarrunaren festa egingo da, ospatuko da Tolosan, eta, bueno, baita lehiaketak egingo dira. Ez dakit, alderdi dira erabakigarriak irabazteko, guazen pixka bat hor saltxa bilatzera. Bai? Claro, ez berdina dela. Vale, ze ondo, kurioso. Eta orotara zenbat kilo babarrun prestatzen dira, o prestatuko dira bihar? Ezagizue, ze pozik nagon, ze bihar nire lagun bat, Madrilgo lagun bat etorriko da Tolosara babarrun festa dela, eta Madrilgo lagun honek duela 6 urte ezagutu ninduenean, bueno, hizketan aregina da nunga zarazu, eta nik sanion bat Tolosarra nintzela, eta esan zidan, han oso ospetsuak dira las alubias con excrementos.
Sakramentos esan nahiko duzu, ezta? Eta, bai, alubias con sacramentos, ai, ama, pentsaba, alubias con excrementos. Eta, bueno, horrekin, sekulako txantxa, beti, eta, gero beste izaten ziren, zea raroago juri hau, ez tolosarrakek, que raros los tolosarras que comen alubias con excrementos. Eta, bihar etorriko da, eta bihar dastatuko ditu benetan, lehenengo aldiz. Tolosako babarruna dastatuko du, eta ja, ea ba, 6 urteko diraupena izan duen txiste hau amaitzen den bengoz. Zure laguna babarrunak jan ez aparte, baita kriston jai giroak aurkituko du Tolosan, ze, babarrunaren jaia ez da ekitaldi gastronomikoa bakarrik, kulturala ere bada, eta aurten txistulariak, dultzaineroak, trikitilariak, erromeria baita egongo da, pues, Javier, kriston, festa giroa aurkituko dugu bihar Tolosan. Ba, eta jai honek baita tokiko turismoaren eta kulturaren sustapenean baita importantea da, no? Mira. Bai. Eta guazen pixka bat etorkizunera begira, nola ikusten duzue produktu honen etorkizuna belaunaldi gazteek nekazaritzako lanbidetatik aldentzeko joera duten testuinguru honetan? Nola ikusten duzuen etorkizuna, produktu honen etorkizuna belaunaldi gazteek nekazaritzako lanbidetatik aldentzeko joera duten testuinguru batean, nola ikusten duzuen babarrunaren ekoizketa hau, edo, ekoizketa hau etorkizunari begira. Bai. Ez dago belaunaldi erreleborik? Beste honean, Aitor Agirre Sarobe Tolosako udalaiko merkataritza eta turismoko eta azoka saileko zinegotziak. Eta gazteria. Eta gazteria baita. Bai, gazteria baita ere. Bueno, Aitor Agirre Sarobek zinegotziak ekoizleen lana aitortu izan zuen. Eta, ez dakit nola baloratzen duzuen zuek, erakunde jokatzen duten papera, babarrunaren mundu honetan, ez dakit laguntza nahikoa den, ez den, ze gehiago espero zuen.
Bale, Xabier Goikotxea, eskerrik asko elkarrizketa honengatik, xehetasun hauek guztiak gurekin partekatzeagatik, eta, Tolosako babarruna bezalako produktu emblematiko baten sustapenean egin duzuen lan guztiagatik. Bihar arte Xabier bentxe egongo gara, jaten eta parrandan. Agur. Agur, agur. Ondo? Bai. Zer den? Abestia, Eta zea, ez? boletina maiketan. Zu etorgo Xabier? Ez dut. Zer bizitzea? Ai, barkatu. Ja, izan da horrela, ez? Dotiko jo biben. Zezu berez Bilbotarra zea. Bai, baina hemen Donostin... Hori, Donostin, eh? Donostin bizitzea. Bai, Donostin nahi. Grosen. Grosen bertan? Claro. Hori zentu. Burgues, Como Iana. Veracruz, Konpartitutako pixuren bat dira? Hemen ikasi nuen, handik ikasten nago, praktikekin nago. Ze ikasi zen duzu? Derecho y comunicación. Euskan. Da, abokatutzako masterra egiten ari nez. Eta, praktikekin nago. Eta horren bukatzen duzu, ekainean berez denaia ez lehenago. Otsaien amaitzen ditu praktika. Jazta. Eta printzipioz jazta. Eta asmoa Donosti ingurun gehatzea da, edo segun lana, edo ez. Berez, bueltatu beharko nuke etxera. Algunas ya daude... Hace 4 años que no les veo. Zazpi urte daroaz jamen Donosti. Que asko dira ya, urte. Sin pagar yo el piso. Ja, bai, hori da. Ikusiko. Beti aurkitzen dut aitzakia bat hemen geratzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta iritsi dira goizeko 11ak eta azkeneko ordua ezagutzeko unea ere iritsi zaigu egunon oinat zaizpuru. Egunon lagunok, bai duela gutxi ezagutu ditugu kontsumorako prezioen indizean urtebetean izandako datuak, duela urtebetearekin konparatuz zenbateko igoera izan den nolabait Hego Euskal Herrian beti ere eta ezagutu da Nafarroan 2,1 egin dutela prezioek oro har urtebetean, Araban hazkuntza 2,3 izan dela, Bizkaian 2,9 eta Gipuzkoan 3,2. Gipuzkoan beraz altuena. Pentsio kontributiboak Espainiar estatuko bataz bestekoarekin igoko dira urtebetean 2,8 eta horrek gauza bat esan nahi du. Alegia, pentsio kontributiboak 2,8 igoko dira, baina Bizkaian eta Gipuzkoan preziek gora gehiago egin dutenez, erosalmena galduko dutela bi hauetan, Gipuzkoan eta Bizkaian pentsiodunek. Batez ere urtebetean prezioak argindarraren eta erregaien igoerekin hasi dira. Aisialdi eta kulturak izan du bestalde beherakadarik handiena 2,2 eta etxe bizitza esaterako 1,6 igo da azken urte honetan. Horixek dira, nolabait utzitako datuak kontsumorako prezioen indizeak. Eta gai ekonomiko ez ari garela, Bizkaiko batzar nagusietan Gernikako juntetxean gaur Aldundiaren aurrekontua bozkatzeko eguna da eta EH Bilduren eta EAJ PSren gobernuaren arteko aurrekontuen negoziaketak emaitzak eman ditu Araban dakizuenez, eta baliteke Gipuzkoan ez bezala Bizkaian izatea, izan ere EH Bilduk iragarri du osoko zuzenketa kendu egingo duela akordiorako aukerak azkartzeko asmoarekin. Beraz, gaur da eztabaida Bizkaian, naiz eta EAJ eta PS gehiengoa izan bertan, Euskal Herria Bildurek erabaki du ekimena bertan bera uztea, osoko zuzenketa eta negoziatzeko aukera dagoela uste du. Bizkaiko Foru Aldundiak 10.000 euroko aurrekontua jarri du mahai gainean, horietako 1.650 bederatzi sailen artean banatuko dira. Guztira Bizkaiko batzar nagusietan 494 zuzenketa aurkeztu dituzte aurrekontuari oposizioko 3 taldeek, EH Bildu, PPk eta Elkarrekin Bizkaiak hasiera batean aurrekontuak osorik itzultzeko eskatu zuten, bakoitzak bere osoko zuzenketak bereizita erregistratuta. Esan bezala EH Bilduk ordea, bertan bera uztea erabaki du, osoko zuzenketa elkarrizketarako eta akordiorako tartea dagoela iritzita.
Beraz ikusiko da Bizkaian zer gertatzen den, dakizuenez, Araban Euskal Herria Bildurekin akordioa lortu du Ramiro Gonzalezen diputatu nagusiak, eta Gipuzkoan, kasu honetan Euskal Herria Bildurekin urrun izango da, Alderdi Popularraren babesa edukiko duelako Eider Mendozaren gobernuak investiduran gertatu zen bezala, eta EH Bilduk marko horretan, PP dagoen marko horretan, ez dela izango adirazi baitu azken orduetan. Eta begira gaude, Matinonen frantses estatuko lehen ministro karguan nor jarriko den, duela, bertan, Frantziako telebista kate guztiak, bertako jauregira ari dira seinalea zuzenean ematen, bertan, espero delako, François Bayrou, hain zuzen, Biarnoko eta gaur egun Pabeko alkatea dena, garaian ministro izan zena, edo eta Pirineo Atlantikoetako presidente izan zena ere, lehen ministro jartzea, Michel Barnierren lekukoa hartuko du Biarnoarrak, hori da, behintzat, hipotesiri nagusiena. Eguardian, espero da, urtero edo egiten duten moduan, aterako den lehen ministroa Michel Barnier, eta onduan, François Bayrou jartzea, eta ondoren hitzaldi bana eskatzea ikusiko da, zer nolako neurriak etortzen diren, Beiruko songi ezagutzen du Euskal Herria, Pirineo Atlantikoetako presidentea izan zelako, asko dute gogoan, Lapurdi Nafarroa eta Zuberako errepideetako afitxak euskeraz jartzea albidetu zuela, Seaskaren alde egitako lana ere aipatu behar da, François Bayruk, mesede behin baino gehiagotan egin duelako kontrara, edo beste zerbait aipatzearrean, Euskal Elkargoaren kontraren mintzatu zen Bayrou, modem alderdi zentristako pertsona historiko da, bizi osoa erakundetan batean eta bestean aritua, esan bezala ministroari izandakoa, Pabeko alkatea, eta, beste alde, Pirineo Atlantikoetako presidente izan zen Biarnoarra. Badirudi bera izango dela Frantziako lehen ministro karguan, baina baieztatu behar da, ala eta guztiz ere, Frantziako hedabide guztiak bera izango dela diote. Hauxe beraz lagunok kontatzeko genuena.
eta bakotsak berea ekartzen du azkenean nere proposamenari eta hola elgar elikatzen dugu lana. Eta ezartzen gira obraren zerbitzuan azkenean. Eta gero, aipatzen duzuna sentsibilizazio lana eta hori, badira manera desberdin hainitz, adibidez ikastolekin edo eskolekin orokorki pedagogia estrukturekin lan egiteko, edo hirigune elkargoarekin muntatzen dira proiektuak, beraz, hor adibidez ikusgarri baten inguruan gai bat hautatzen da eta ikasleek ikasturtean duten gaieri lotzen alduten zerbait da, eta gauza aski sakona eta interesgarria eta aberatsa ateratzen alda hortarik. Beste batzutan da, adibidez, jaz parte hartu dut Kiribil konpainiarekin, Baionako kafeziton osasun mentalaren inguruan taileja inklusiboak egin izan ditugu, beraz hor ere gertatzen alda bai instituzioekin ere lan egitea, baina ez bada batzutan, batzutan ere da zuzeneko aheman bat, badira mila manera garatzen aldirenak. Eta ekarri diguzu guri, eta erakutsi egin beharko dugu, ez da? Bai, noski. Irizen zara, bai. Ea ikusten den, ni otxo txarra naiz gauza hauetan. Hortxe daukazu, bai, ez dut ikustenik. Ez dut ikusten, bai. Bai, zer da hau? Plistiplasta. Hau da, Plistiplasta da aurkantu disko bat, ateratuguna Maider Martino Zubietarekin, beraz beste musikari eta artista haundia. Eta ohartu ginen azkenean sentsibilizazio lan bat eraman nuen Lakajako haurtzaindegian eta ibili gira flipluf, beraz, ikusgarriarekin ikastola eta gune desberdinetan, familientzako ekitaldietan ere bai, eta ohartu ginen euskarazko kantuak eskas zirela pixka bat tipi-tipientzat. Eta beraz, guk baginituen bakotsak kantu batzu hola baztegean, eta gogoa ukandugu azkenean diska bat sortzeko. Zuek sortutako abestiak ziren bakoitzak. Hori da. Kasik denak guk sortu ditugu, gero badira uste dut 2 poema Juan Cruz Ikerabideak idatzitakoak, eta Maiderrek eskatu zion musikatzen altzituen, eta beraz bere baietza eman zuen. Gero aire batzu berriz hartu ditugu ere bai, baina orokorki bai sortu ditugun kantuak dira. Eta, barkatu, eta familientzako eta aurrentzako, ere bi urte eta 7-8 urteko entzat. Eta ideia da, beraz diska horren inguruan, sortu dugu ere dantzaldi kontzertu bat, familientzat, eta gure gomita da zinez guraso eta aurren artean, edo heldu eta aurren artean, partekatzeko momentu bat proposatzea. Ikuskizun honekin badituzue orain emanaldiak eskaintzeko, zegia da Gabonetan adibidez asko programazioak eta begiratzen dituzuenan aurrei zuzendutako edo familiei zuzendutako ekitaldi asko daudela zuek, konta iguzuea baduzuen orain. Bai, hori izan gira Euskararen egunakari kanboko ikastolan, gero badugu biak jarri gira Uztaritzeko Herriko Etxean, 2 ekitaldi horiek pribatuak dira, baina urrengoa dugu Olentzero Parken Azparnen, abenduaren 22an, goizeko 11:00 Eta besterik ez dugu aurten, baina beste data batzu etortzekoak dira heldudan urterako. Lehen esan duzu Eliralerekin ez asko aurrekin harreman hori landu zenuela, ez aurrenkin bakarrik, eta asko gustatzen zaizula, orainera aipatu dugu disko hau, zure lanetan badago hurbiltasun hori bereziki aurren ganakoa edo? Bai, egia da
Adibidez, izakiak ez da baitez bada aurrei zuzendua, publiko zabalaren da, baina hala ere, uartzeniz, azkenean, 3. proposamena dut alabena konpainiarekin, eta 4. bat badugu ere bai, bategin konpainiarekin elkarlanean, loratzen deitzen den ikuskizuna. Eta azkenean, proposamen guztiak aski intimistak dira. Eta, bai, usu gaiak, bai dira, gure barne gatazkak edo beldujak eta bai, usu dira nola ezan, bai, barne galdezketak ditugu eramaiten, irekitzeko asmoarekin azkenean, barne lan bat egiten duzularik, disponibleago zira ere bai bestearen gana joaiteko. Eta beraz, bai, aujekin ere badai hurbiltasun hori. Beraz, bai, bada gogo hori hurbiltasuna sortzea eta intimitate baten sortzea. Eta horrengatik ere bai, ez gira antzokietan ari. Ari gira gehiago ezoizko guneetan. Gainean ditugu eguerdiko 12ak, beraz, agur esan behar dugu, eta Arantxa gurtu behar dugu, eta baita entzuleak ere. Bai, baina, zuk bidali informazioa loratzen hori noiz loratuko den, eta guk hemendik emango dugu informazioa. Eta zei entzule, asteburu ona pasa, astelenean ikusiko dugu elkar, hemen, naiz, irratian. Keep calm and bigarren